azalpenetan euskararen egoera gaur egun zertan den edo azaltzen saiatuko gara. Ze eskema jarraituko dugu hortarako? Lehen esan bezala, tesiaren parte teorikoan saiatuko gara ikusten zeintzuk diren funtsezko alderdiak, funtsezko gaiak, edo funtsezko gai multzoak hizkuntzaren egoera zein den ikusteko, ezta. Eta zehazki lan egingo dugu, 6 ardatzen zerrenda honekin. Poliki joango gara ikusten, eta ikusiko dugu nola horietako bakoitza, funtsezko mundu bat erakusten duen, hizkuntzaren egoera nolakoa den erabakitzeko. Informazioa laburtzeko lerroburu batzuk ere emango ditugu. Hasiko gara hizkuntza gaitasunarekin. Hizkuntza gaitasuna dago lehenengo multzo hortan, esan behar da, lehenengo 3 alderdi hauek, hizkuntza gaitasunak, erabilerak eta atxikimenduak, jarrerak, motivazioak, atxikimenduak, alderdi subjektiboen multzoak, 3 alderdiek hauek osatzen dute oinarrizko hirukote funtsezko bat. Nazioarteko soziolinguistikan oso arrunta da sailkapen hau, eta informazioa pixka bat errealitatea eskema horren arabera aztertzea, eta gurean ere arrunta da. 1970 urtean Txepetxek ekarri zuen aztertzeko errealitatea sailkatzeko molde hau, Nafarroan egin zuen ikerketan, eta esan daiteke orduz geroztik pixka bat gure errealitatearen egituratze markoa edo askotan eskema honekin landu izan dela, eta eskema baliagarria da, eta hortik abiatuko gara. Orduan, hizkuntza gaitasunarekin hasita, esan behar da, hizkuntza gaitasuna fenomeno bereziki konplexua dela, gizakiari dagozkion errealitate denak izan nahi dira konplexuak, baina hizkuntza gaitasuna soziolinguistikaren barruan zailtasun berezia duen fenomenoa bada. Hasteko, esan daiteke, hizkuntza gaitasuna deitzen dugun hori fenomeno aldakorra izan daitekela pertsonen bizitzan, une batean izan dezaket hizkuntza gaitasun bat eta aurrerago beste bat, adibidez, eta esan daiteke gainea, fenomeno konplexua dela errealitate ezberdinez osatua. Horrela, hizkuntza gaitasuna hitz egiterakoan, normalean, bereizten dute gaia ikertzen dutenek, ulertzeko gaitasuna, hitz egiteko gaitasuna, idazteko gaitasuna eta irakurtzeko gaitasuna. Lau azpi gaitasun ditugu. Eta horietako bakoitzaren barruan ere errealitatea konplexua da. Hitz egiteko gaitasunaren barruan, edukiko genuke lexiko aberastasuna, edukiko genuke ahoskera, edukiko genuke egoera ezberdinetan aldaera ezberdinak erabiltzeko gaitasuna, eta abar luze bat. Ez da gai konplexua. Demolinguistikak, lehenago ere esan dugu hau joera du fenomenoak simplifikatzera jotzea. Eta errealitate hain konplexu hori normalean simplifikatzen du modu ohargarrian. Normalean joaten da, esatea, pertsona honek badaki edo ez daki irakurtzen hizkuntza hau, badaki edo ez daki idazten hizkuntza hau, badaki edo ez daki hitz egiten, eta ulertzen du edo ez du ulertzen. Eta horren konbinenketa posibleekin egiten du lan. Eta guk, bide hori, realitate komplexu hori asko simplifikatzen du, baina simplifikatze horrek informazio baliagarria eman aldigu, egoera laburtu ahal izateko. Demolinguistikan lan egiterako orduan, ze alderdi hartu behar ditugu kontuan hizkuntza gaitasunera hurbiltzeko. Guri otutzen zaizkigu 3 puntu behintzat hartu behar direla kontuan, 3 direla funtsezkoak, soziolinguistikaren beste jakintza ere multatik ekarritakoak, bereziki psikolinguistikatik, eta zeintzu dira alderdi, batetik, hizkuntza gaitasuna, bi hizkuntza indarrean dauden lurralde bateko hiztunen hizkuntza gaitasuna aztertzeko ez da nahikoa hizkuntza batean dagoen gaitasuna aztertzarekin, gure kasuan euskarazko gaitasuna aztertzarekin, baizik eta lehian dauden bi hizkuntzetako gaitasuna hartu beharko litzateke kontuan, gure kasuan euskera eta gaztelania dena hegoaldean eta euskera eta frantsesaren iparraldean, hori alderdi bat. Bigarren alderdia da, hizkuntza gaitasuna aztertzerakoan askotan demolinguistikan landu izan diren sailkapen dikotomikoak gainditzea komeni dela, dikotomikoak, hau da, gure kasuan, euskaldunak eta erdaldunak, bi multzo nagusi.
Bueno, horrek hori errealitaterak egiteko hurbilpen simplifikatzaile egia izango litzake, ezta? Euskaldunenetik erraldunenera kontinuum badago, eta ni izan daiteke, bueno, kontinu hortan, 1000 posizio daude erdian, ezta? Eta orduan, komenigarria da, hizkuntza gaitasunera demolinguistikatik hurbiltzen geranean ere, biko edo hiruko sailkapen horiek aldan neurrian gehiago xehetzea eta hiztun mota ezberdinak kontuan hartzea. Bueno, hori bigarrena. Eta hirugarren irizpide garrantzitsua da, psikolinguistikatik esaten zaigunez, elebidun gehienek nagusitasuna izan nahi dutela hizkuntza batean edo bestean. Dira, edo A hizkuntzako hiztunak B hizkuntza ere badakitenak, nolabait esateko, edo B hizkuntzako nagusitasunezko hiztunak errezago hizkuntza horretan egiten dutenak, naiz eta beste hizkuntza ere jakin. Bai. 3 irizpide horiek kontuan hartuta landu dugu ahozko hizkuntza gaitasunaren adierazlea. Adierazle honek antza du 1991 urtean inkesta soziolinguistikoan landu izan zenarekin, moldaketa batzuek eginda, eta uste dugu lehen aipatutako 3 irizpide horiek betetzera hurbiltzen dela, edo pixka bat horren norabide hortan alegin bat egiten duela. Jarraian azalduko dizuet zer esan nahi duen zehazki horietako multzo bakoitzak, multzo hauek sortzen dira, inkesta soziolinguistikoan oinarritzen gera, eta inkesta soziolinguistikoko elkarrizketatuek 5 galdera ezberdinei ematen dieten erantzunak uztartuta, sortzen dugu multzokatze hau. Eta hiztunak banatzen ditugu 7 multzoetan. Muturreko 2 multzoetatik hasita ditugu 2 multzo horiek dira elebakarrak. Hizkuntza bat jakin eta bestea ulertzera ere iristen ez direnak. Orduan ditugu alde batean erdaldun elebakarrak, hauek dira gaztelania edo frantsesa ondo edo nahiko ondo hitz egiten dutenak, eta euskera ondo edo nahiko ondo ulertzera iristen ez direnak, ez dute ulertzen, eta euskera ez dute ulertzen, eta gaztelania frantsesa hitz egiten dute. Eta beste muturrean daukagu egoera berdina, baina alderantziz. Dauzkagu euskeraz hitz egiten dakitenak, gaztelania eta frantsesa ondo ulertzera iritsi gabe. Erdirago etorrita dauzkagu elebidun hartzaileak, deitzen zaienak. Elebidun hartzaileak dira hizkuntza batean gaitasun aktiboa dute hitz egiteko gai dira, eta bestean ez dute gaitasun aktiborik, ez dira ondo hitz egiteko gai, baina ondo ulertzen dute beste. Eta hemen ditugu 2 multzoak. Erdaldun hartzaileak, hauek dira gaztelania eta frantsesez hitz egiten dakitenak, eta euskera hitz egiteko gai izan gabe ondo ulertzen dutenak, eta beste aldean eukiko genituzke euskaldun hartzaileak. Euskeraz hitz egiten dakite, eta gaztelania frantsesa ulertzen dute, baina ez dira ondo hitz egiteko gai. Eta azkenik, erdian gelditzen zaizkigu beste 3 multzo, eta 3 multzo horiek denak dira elebidunak. Hauek denak dira 2 hizkuntzetan ondo edo nahiko ondo moldatzen diran hiztunak. Bai euskeraz eta bai gaztelaniaz, edo bai euskeraz eta frantsesez. Elebidun guztiak ordea ez dira berdinak, hizkuntza gaitasunari dagokionez, eta dauzkagu batetik erdal elebidunak, erdal elebidunek ondo edo nahiko ondo hitz egiten dute bai euskeraz eta bai gaztelaniaz, baina gaztelaniaz edo frantsesez errezago moldatzen dira euskeraz baino. Beste aldean ditugu euskal elebidunak, hauek dira 2 hizkuntzatan jakinda euskeraz errezago egiten dutenak, erderaz baino, eta azkenik dauzkagu nagusitasunik gabeko elebidunak. Hauek dira hiztunak, 2 hizkuntzak ondo hitz egiten dakitenak, eta inkestan galdetzen zaienean, eta zu ze hizkuntzatan moldatzen zera errezago erantzuten dutenak, ni bietan berdin. Orduan, hauek dira 7 multzoak, ikusten dugu mutur erdaldunenetik, mutur euskaldunenerako kontinuum batean, hiztunak sailkatzen dituen adierazlea. Sailkapena hori izanik, zeintzuk dira gaur egungo datuak, zein da gaurko euskaldunen, euskal herritarren banaketa, euskal hiztunen banaketa, hemen erakusten dugun hau, ezta? Lehenengo kolpe batean antzematen da banaketa oso desorekatua edo oso lerratua dela muturrik erdaldunenera, 5-tik 3 hiztun, 172 erdaldun elebakarra da, euskera ulertzera ere ez da iristen, 5-tik 3, eta aldiz beste muturra ia hutsik azaltzen zaigu. Banaketa hori ikusita, esan behar den lehenengo gauza da,
banaketa honek ez duela inungo zerikusirik imaginatu ditzakegun elebitasun egoera orekatu xamar posible guztiekin. Hau da, egoera elebitasun bi hizkuntzak pixu antzekoa, elebitasun egoera parekide xamar bat eukiko luketen egoerak irudikatuta, imagina dezakegu adibidez, nolabaiteko parekidetasuna egon ahalko litzakela, baldin eta multzo hau demagun asko zere txikiago balitz, onerainokoa gutxi gara bera, eta hemen pareko multzo bat eukiko bagenu horri oreka egingo liokena. Nolabait esateko, Euskal Herrian 3 milioi hiztun pasa baldin bagera, demagun, egongo balira milioi bat hiztun erdaldun elebakar, beste milioi bat hiztun euskaldun elebakar, eta beste milioi bat hiztun elebidun, erdian. Horrek adieraziko luke nolabaiteko parekidetasuna bi hizkuntzen artean, gaitasunari dagokienean bi hizkuntzen artean nolabaiteko gaitasuna adieraziko luke. Edo nolabaiteko parekidetasuna egon ahalko litzake demagun bi multzo hauek hutsaren urreneko pixua balute, hauek dutenaren antzekoa, eta hiztun guztiak 3 multzo hauetan bilduko balira. Hau da, ia denak era elebidunak, eta gainera elebidunen artean, 3 multzo hauen artean banaketa banaiko parekide badago. Hau da, imaginatu daitezke egoera asko, nolabaiteko parekidetasuna adierazten dutenak, argi dago hortik oso urruti gaudela. Orain arteko datu horiek laburtuz, esan dezakegu gurean ditugula 210.000 hiztun, 8% euskera zerrezago egiten duena, erderaz baino, eta ditugula 2.200.000 hiztun guztien 83%, gaztelaniaz edo frantsesez errezago egiten dutenak. Baten bat harrituko da informazio hau entzunda, izan ere informazio hau lantzeko modua ez da orain arte ohituta gaudena, ezta? Orain arte Euskal Herriko tradizio demolinguistikoan hizkuntza gaitasunaren gaia landu izan denean, gehiago erakutsi izan dira tankera hontako datu sailkapenak eta grafikoak zehazki, ezta? Zuetako askok segurazki ikusiko zituzten horrelako grafikoak. Grafiko hontan eta hontan erakusten den informazioa bera da. Oinarrian dagoen informazioa bera da. Zer aldatzen da? Aldatzen da multzokatzea. Orain arte gurean arrunta izan den sailkapenean 5 multzo hauek, hiztunen gaitasunen ertzen duten 5 multzo hauek, beraien artean aski ezberdinak direnak, inongo zalantza hundirik gabe aski ezberdinak direnak, danak sail bakarrean erakusten dira, euskaldunak. Euskaldunetan sartzen dira, jakina, euskaldun elebakarretatik, erdal elebidunetaraino dauden hiztun guztiak. Claro, informazioa modu batean landu edo bestean landu, jasotzen den ikuspegia ezberdina da, ezta? Informazioa modu hontan irakurrita, simil futbolistiko edo kiroleko simil bat eginez, esan ahalko litzateke, asko simplifikatuz, euskaldunak erdaldun elebakarren erdia gera, gutxi gora bera, 172 eta 130, erdia, hau da, multzo hau alako bi, orduan, esango genezake, futbolera ekarrita, euskaldunak gutxiago gera, nolabait galtzen arituko gineke, baino haiko gineke galtzen bat eta biko proportzioan, ezta? Irudi hori eman dezake grafiko honek. Informazioa horrela landuta, lehengo sailkapenera etorrita, konparatuko genituzkenak bi multzo hauek balira, ikusiko genuke multzo hau dela, hau alako 10 edo 11. Orduan, ez, galtzen nahiko gineke bat eta 10, ezta? Aldea handia dago, aldea handia dago. Eta, gure ustez, grafika hau baliagarri da zenbait egoeratarako, gure egoeraren berri seguntze kolektibori eman nahi bazaio, grafiko baliagarria da, baina benetan gure realitate soziolinguistikoa hizkuntza gaitasunari dagokionean ezagutu nahi badegu, sailkapen hau aberatsagoa da. Naiz eta ematen duen irudia pixka bat ez, nabarmen ahulagoa izan. Orduan, onera helduz, ezta? Bat eta 10, baten batek esango du, bat eta 10, hain ahula alda euskararen egoera hizkuntza gaitasunari erreparatuta. Bat eta 10eko alde hori, esango dugu ez, oraindik
bat eta 10 hori, baina oraindik ere ahulagoa dela gure egoera. Zergatik? Ahulagoa da, bat eta 10 baino ahulagoa da, batetik, erderaren hiztun komunitatea mundu mailan erraldoiak diren bi hiztun komunitateekin parte direlako era berean, gaztelaniaren eta frantsesaren komunitateetako parte, horrek dakarren indar, beraien hizkuntza horien aldeko indar izugarriarekin, dauzkaten dozenaka edo ehundaka gobernu, unibertsitate, editorial, egunkari eta abarrak kontuan hartuta, horren aurrean euskararen komunitatea dena dakigu zehaula den, eta errealitate hori garrantzitsua da. Eta bigarrenik, eta oso modu argian, kuantitatiboki aldea bat eta 10rekoa izan da ere, erreparatu gartzeio kualitatiboki bi multzo hauek oso ezberdinak direla. Eta kuantitatiboki ikusten dugu ez, neurria oso ezberdina da, baina kualitatiboki gaina hau indartsuagoa da, hau baino. Zergatik, hauek, ez dakitelako beste hizkuntza erabiltzen, eta horrek praktikan dakar, eguneroko egoeretan, hizkuntza bakarra dakite, beraz, elebidunen aurrean beraien hizkuntza inposatzen da, praktikan, beraien hizkuntza da gailentzen dena, eta orduan, hauetako gehienek ez dakite hemengo hizkuntza, eta aldiz hemengo ia denek badakite beste hizkuntza. Orduan, kualitatiboki egoera kontuan hartuta, hizkuntza gaitasunaren egoera bat eta 10 honek adieraziko lukeena, baina oraindik ere ahulagoa da. Eta hori dena kontuan hartuta horregatik iristen gara gaiari buruzko erraburu hortara, ezta? Badakigu ez datorrela bat orain arte gurean nagusitu izan den ikuspegiarekin, askotan entzun dugu, ezta? Hizkuntza gaitasunean gaude, nunbait indartsu egotekotan hizkuntza gaitasunean gaude. Gu justu ez gere aurkako ondorira iristen gara. Hizkuntza gaitasuna da gure ahulgune garrantzitsuena. Hasierako hirukote hortan, gero hau polikiago ikusia izango dugu, hizkuntza gaitasuna erabilera eta atxikimendua kontuan hartuta, nunbait ahulagoa gaude honetan gera. Laburtuz, ez? 10tik 7 ez dakite euskeraz. Eta euskera ia ez da gelditzen euskaldun utzik, euskera besterik ez dakienik. Eta elebidunen artean ere, gehiago dira, erderaz errezago egiten dutenak, euskeraz errezago egiten dutenak baino. Orduan, ahuldade handia daukagu hizkuntza gaitasunaren alorrean. Bi hitz azkeneko 30 urtetako bilakaerari buruz ere, normalean gure tradizio soziolinguistikoan hizkuntza gaitasunari buruzko bilakaeraz aritu izan geranean grafiko hau edo datu multzo hau erakutsi izan da, ezta? Zein da datu multzo hau zein da? Hitz egiteko gai direnen bilakaera, ezta? Zenbait ziren hitz egiteko, euskeraz hitz egiteko gai 1991 urtean, 122. Eta ikusten da, nola bilakaera positibo argia izan den azkeneko 30 urteotan. Eta zalantzarik gabe horrek jasotzen du, lerro honek jasotzen du hizkuntza gaitasunaren alderdi garrantzitsu baten bilakaera. Baina hizkuntza gaitasuna hori baino gehiago ere bada. Eta hizkuntza gaitasunaren bilakaera marra hauden bezala, honako marra guzti hauek ere erakusten dute hizkuntza gaitasunaren alderdi baten bilakaera. Ulertzen dutenen bilakaera, oraindik ere bilakaera positiboagoa egiteko gai direnena baino, eta abar. Baina, arreta jarriko dugu lerro batean. Zein da lerro hau? Erderaz baino errezago euskeraz hitz egiten dutenen bilakaera. Lehen ikusi dugu nagusitasunezko hiztunak, ezta? Euskeraz errezago egiten duten hiztunak, eta ikusi dugu nola ezaugarrietako hiztunak diren gaur egun 210.000 inguru, 8%. Serie honek erakusten diguna da, kopuru hori ez dela aldatu azkeneko 30 urtetan. Hau da, hizkuntza gaitasunean asko aurreratu da, hizkuntza gaitasunaren alor batzuetan asko aurreratu da, eta hori oso garrantzitsua da, baina ez hizkuntza gaitasunaren nolabaiteko maila guztietan. Datu hauek laburtuz, esan daiteke, eta azkeneko 30 urteotako bilakaerari buruz, ideia oinarrizko bat edo izan daiteke, gure hizkuntz komunitatea, euskaldunen multzoa irudikatuko bagenu tipula bat bezala, geruza ezberdinak dituen tipula bat bezala, barrualde trinko sendoago batekin, eta ondoren horren gainean
dauden gerutza azalekoago batzuekin, periferikoago batzuekin, azkeneko urtetako bilakaerak esango liguke, batetik tipula bere osotasunean hazi egin dela, eta hori jakina positiboa da eta oso garrantzitsua da, eta da lorpen handi bat, hori bilakaera funtsezko bat, orduan, hazi da tipula, baina era berean tipularen erdialdea, tipularen burugune sendoena hori ez da hazi. Eta gainera, hortan ez gera orain ez dugu sakonduko, baina badaude sintoma batzuk pentsatzeko agian ahultzen ere aritu, ez ote den aritu, hau da. Orduan, gune trinkoa ez da hazi, eta hazi dira gune periferikoak. Gure ustez, errealitate horri arreta berezia jarri behar zaio etorkizunean, segurazki azkeneko urtetan indar handia jarri dira hiztunak, euskeraz ez dakiten hiztunak euskalduntzen, hiztunak hemendik ona pasatzen nolabait esateko, eta hori zalantzarik gabe garrantzitsua da, baina hizkuntzaren bizindarrerako hori bezain garrantzitsua izan daiteke, edo oso garrantzitsua da, eta gure ustez aurrera begira oso kontuan hartu beharrekoa, multzo hau indartzea. Euskeraz errezago egiten duten hiztunen multzoa indartzea. Aurrerago ikusiko dugun bezala, horrek lotura estua daukalako ondoren erabilerarekin. Euskara gehien erabiltzen dutenak, hauek dira inongo zalantzarik gabe. Gure iritziz, askotan hizkuntza esku hartzeari begira, azkeneko urteetan, desentetan, asko entzun izan da, batzutan entzun izan da ideia da, nolabait hizkuntza gaitasunaren erronka gaindituta dugula, eta orain erronka erabilera dela. Argi dago, erabileran eragin behar dela, eta erabileran aurreratzea funtsezkoa dela, baina hizkuntza gaitasunaren atala ezin da inondik inora gaindituta eman. Batetik erdaldun asko ditugulako, eta bestetik euskera zerrezago egiten dutenen multzoa, oraindik oso txikia delako, 8% bakarrik delako multzoaren neurria.